7 urteko ibilbidaren ostean, Arrasateko Rebel Noiz taldeari agur esateko momentua iritsi zaio. Azken urtetako Bailarako talde garrantzitsu bat izan da, eta Goltzetatik behar bezalako agurra emateko, 4 kontzertuko azken itzuli bat egiten diardu. Hori horrela, taldeko Manes Bakerorekin eta Una Sinarrarekin batu gara, ordu eta oroitzapen ugari izan dituzten Arrasateko entxegu lokalean. Oroitzapen asko, egisa da, ez ginela ziren zaietan hemen. Hasiera batean Musakoloko gaztetxokoen zaietan ginela. Gero eskerrak behin Universo Randerrei eurekin lokalera sartzen ustiarren, eta hortik aurrera hemen ensaio izen dugu. Ordu asko pasau ditugu hemen, ensaio asko, gure azkenengo disko zua hemen inginun, eta lehenengo diskoko abesti asko bai. Guztu ja egin jo ezela urte asko taldiakin, eta heldu zen momentu bat, bakoitzak ikusi zagoen uste dut bere bidea jarraitzeko gogo zaukela, eta ja ez gaukela igual hasierako gogo da ilusio hori, eta horregatik erabaki gauen danon onerako eta proiektu onerako honen izango zala Rebel Noiz hor bidean geratzea. Azkenien oso gazta eginen taldiaz, nik 14 urte nauken, zuek... Guk 15-16. 15-16, Oianek 13 eta Iturri gure txikinak 12 urtetxo bakarrik ezauken. Eta batez be garai hontan nera bezarotik ja heldu dutasun batera heltzerakoen, bakoitzan bizitza asko aldatzen da, eta bakoitzan prioridade ambizio edo pasioak bai. Azkenien batzuk unibertsitatean, beste batzuk kanpuen, eta ikusi dugu apur bat inkompatiblia dela, eta laguntasuna eta mantentzeko gure arteko laguntasun eta danon osasun mentala be bai, taldia alde batera guztia erabaki. Nik uste dut, segitzen nien ez dakixela inundik inora zelan bukatuko dauen, eta heldu gare momentu batera be, erabaki duna momentu honetan ez gauzela jarraitzeko prest, baina ez dakigula etorkizun baten izango da, orduan izten dugu taldia, bai, baina batek daki etorkizun baten, ez da izango hori urrengo urtietan, baina etorkizun baten Rebel Noiz bueltauko dan edo ez. Hori momentuan erabakiko zerbait izango da, baina hengoz erabaki dugu geldiztia proiektua. Nik esango nauken, nire ikuspuntutik behintzat, bide oso politxa, intensua baitxa be, eta baitxa momentu batzutan be, gogorra, bai, azkenien nik beti izaten moruen talde bat da relazio sentimental bat eukitzea moruen, baina enbede pertsona batekin beste 4 pertsonekin, orduen gauza oso intensuak bizitzen dugu onerako eta txarrerako. Bai, eta azkenien talde baten pasatzen duzu denbora asko batera taldekiekin, ez da bakarrik kontzertuak, kontzertu da ikusten duen zatitxo hori, baina gero da 2000 ensaio atzetik, batez be gero sorkuntza prozesuan zauzenean lokalien sartzen dien 1000 ordua bestitxak sortzen gero grabetan, eta azkenean nik esango nahuke, elkartu ginela esan duzen moduan erabizetan, eta hain heldutu lapurtxoa gutxienez, eta ibilbide horretan batera egotia izan dela oso politxa. Zuko gainakin be, azkenean importantena izan dela gu batu gaitxu musikak, eta hori fanda aldatzen, gure gusto musikalak igual hasieran bazien oso berdinak, eta gero eta gehiago fandi aldatzen be bai, eta horbe egin baten edo aldatu gare, ez gare oinara 7 urte ginen berdinak, baina bai, gu bosto gare elkaren horretien oso diferentiak, eta hori adinean be, etapa diferentetan egon gare. Talde moruen garrantzia, gauzei ematen emun izan dut dauen garrantzia. Hasieran emun izan dut dauen garrantzia, batez be zuzenekuei, ondo pasetiai, eta talde moruen be hasi gare. Zare importantzia emuten be bai beste gauza batzui, gauzak beste serioitasun batekin hartuz be bai, zuzenekuetatik beste grabaketei edo ensaiuei edo beste erabaki batzui be bai garrantzia enbuten.
Nik esango nuke musika talde batek emutotzun politxena dela jendia esautzeko aukera 1000 lekutan. Jendia lekutarako mila zaitxun jendia, bai. Guk esautu dugu oso harreman politxa bai talde askokin, bai bastakit asamblea diferentetako jendiakin. Eta uste dut... Eta publikoko jende. Publikako jende askokin etorten dena ikustera eta gero geratzen jakuna bastakit arraskat eskatzen da gurekin barriketan eta azkenean sortzen da sortik harreman politxo bat. Eta... horri da asko beti izan gaitzuen gauza bat, bai. Uste dut musika munduen sartuta dagoen edo zeini pasetan jakola eta musika dagoen gauza politxoa dela. Kontzertu baten ikusten duzu pertsona bat, hurrengo kontzertuan berdina eta azkenean bihurtzen da isa taldian parte moruen, ez? Duki ditugu olako lagun asko, gero talde asko ginen relazio oso ona, lekuekin be bai. Adibidez, Urentzen ginen relazio handixa, Sakanan be bai, lagun asko egin ditugu, eta nik be hori eramaten dut, eta hortik aparte, taldekideok erakutsi duztiena pertsona moruen. Azkenean nik ustot, ni ez nintzela izango ni gaur egun, ez basan Rebel Noiseko taldekideen gatzik. Ezen nik ustot apurtxo bat hautzak entziaz, Manisek esan duen moduen azken kontzertu egin gauen Urentzen, eta ordutik egon gare 1000 bete edo geldi, ez dakit aspaldi gingutzen hainbeste denpora geldi egon barik, eta bueno, izen zan politxa, azkenien jakitxe bai gure azken kontzertutako bat izango dela, ikustia oinatiko gaztelekua, saben moduen jendez lepo, izan zan politxa, izan zan emozionantia. Eta batez bebe izan zen, nik uste gogora azpen bat, oin geratzen jakuna azken kontzertuena, etorriko jakuna gila segitxuen aurretik. Eta uste gauzela gogotzu, geratzen dien kontzertutarako, desietan ikusteko gu ikustea etorrikoan jendia, gurekin batera joko dabien taldiak. Nik zapatuen eukinan zentzazioa estenatok izan zan pizkat desberdin. Esan betiko zentzazio berdina. Ja, danok kontziente izen nahi dela azkenetatik lehena, nik behintzen daukon sensazioa gorputien desberdina zen. Igerten zan azkena zala, eta publikoen nik uste bai igerten zala, behintzet oinatin azkena izen zala. Nolan gure izen bitxia, pentsetan ginen ez dauela modu oberik taldia bukatzeko. Osea, ziklo borobil bat betetzia izen da eukido aukera moruen eta ez ginen bi aldiz pentsau. Arrasateko gaztetxeen hasi eta Arrasateko gaztetxeen bukatu, guretzat kriston plazerra eta horia da. Osea, azkenien han ezi gare gube bai, jotiaz aparte milaka juerga eta kontzertu ikusi ditugulakoan. Eta azkenean ensaio lokala bera hemen dauko, hemen gaztetxe gainin dauz. Gaztetxea hemen behien dau. Eta beste 3 kontzertuei dago kixenez, ez gauen auki zalantza ondiri, gure gabela bat jau Sakanan, beti gazo izan gaitxu super gustora, ninjo oso tratu gona bertako jendiekin, eta geuken argi bat izango zela Sakanan, ez dakixen oso ondo nun, izango zen arbizun lakuntza altazun edo zer. Hasieran etxarri gure ginen, Txarri, bai. Ezin izen zari zen. Eta gero, gu bai gara Arrasateko, baina iturria bezala isa oinatikoa izan da, berak esan eskun bat oinatik izan bizala eta argi dau. Bera metazan gainera gaztelekuen jotia. Eta gero, azkena elorritxoen behaiz, gukin jo oso harreman estu bai sustrai berriakeko lagunekin, iruñekuekin eta bai estruktukuak, elorritxokuak biela. Eta orduan pentsakun oso leku derra izan altzala, 3 batera kontzertu bat itxeko. Politxena izan da bidia bai, eta egon ezin zaionok egon lasaiz, disfruta balizan bazu inoiz beste kontzertu batez, ez da zu ez ere galtzen. Eta baitxabe, eskerrik asko bidien egotiarren, eta guri lagundu izetiagatxik entzuten,
kontzertutara etorten, diskuak erosten, merchandising erosten. Eskerrik asko Rebel Noise itxiagatik, ze bestela zuengatik ez balitz esan Rebel Noise existiruko. Eta unaxek esan den moruen, disfrutau badozue Rebel Noisetaz, hori erueten dozuena, eta eskerrik asko, eta guk beti bengo zaitxuztegu bihotzien.